Bueno, eta orain, zuekin zuzenean, aldapazaleon, Euskal Pimpinela. Gazizko emakumeak, zaiak ligatzeko. Kasko zehiago behar da, ni zorratzeko. Aien ganor bildu naiz, musue mateko. Iritze gundu besteri, jaso zaplatzeko. Beste batean muzin, opari soñeko. Beste batean muzin, opari soñeko. O da, entzerki doa na, Eta era, daukagu horretan, barrazkinok daukagu, kabela beretan. Tranbia bat badadit, buelta eta buelta, beti gabizko rika, jarri gabe arreta. Zatea rapatzen gaitu, motela gareta. Primera, ¿eh? Primera.